Kalitatezkoak eta berritzaileak gara, etorkizunera behiketan dugu. Euskal Eskola Publikora, aniztasuna eta euskara. Euskal Eskola Publikoan, bateatzea, hurbiltasuna. Herri eskola gara! Etorri, denontzara, Euskal Eskola Publikora. Etorri, etorri, denontzara, Euskal Eskola Publikora. Laikoa eta jasangarria. Gure herria, natura eta euskara maite ditu. Hizkuntzetan aberatsak gara. Euskal Eskola Publikoan. Etorri, etorri. Gu Debagoieneko eskola publikoko gurasoak gara. Gure eskolia herrixan aurrikoa da, eta bertan etxeko girua daukagu. Elkarlanean jarduten dugu, gurasook, irakasleek eta ikasleek. Hartu erabakia, zaindu dezagun guztion arana. Arunkatzalin dut bituela jon, aukera berdinak izan ditzagun, nik zuta bere. Guztion eskola, guztion aldea! Etorri, etorri, denontzara, Euskal Eskola Publikora. Hezkidetzaren eta bizikidetzaren bitartez aniztasuna eta berdintasuna sustatzen ditugu. Eskola Publikora.